Kaixo den hori ongi etorri Kaixo Mundua programara, ez? Mentxe badakigu helburuetako bat web orrialde bat egite izango dela, baina zeren inguruan, zeren web orrialde bat egingo dugu, ez? Zertarako erabiliko dugu web orrialde hau egitea? Nortasun digitala landuko dugu, ezta? Baina beste alde batetik, ez zela pentsatuko dugu, ze behar asetuko ditugu web orrialde hau egitearekin. Mentxe, prozesu bat kontatuko dizuet pixkat, burua aktibatzeko eta ikusteko ere bai nola landu halko genituzken ideia desberdinak gero web orrialde batean gauzatzeko, bale? Beraz, guazen aurrera, web orrialde bat bai, baina zer? Hementxe pixkat hasiko naiz galdera motz batzuekin, azkar batzuekin, zer da berrikuntza? Zer da zuentzat berrikuntza? Eta zer da sormena? Berdina da zuentzat? Bestalde pentsatu, azken aldian erabili dituzuen 5 produktu berritzaietan. Vale? Pentsatu, hemen gero bideoa gelditu dezakezue eta klasean pixkat hitz egin, vale? Eta zein produktu erabiltzen dituzuen, vale? Eta zergatik gustatzen zaizuen, eta nola aurkitu dituzuen, edo zertan lagundu zaituzten. Beraz, hemen ariketa moduan baina dugu planteatzea pixkat berrikuntza eta sormenaren arteko desberdintasunak eta baita ze produktu berritzaile erabili dituzuen, vale? Beraz, bideoa gelditu eta hitz egin. Gu aurrera goaz, bale? Hementxe pixkat, holan kontraste moduan, niretzat garrantzitsua da pixkat ikustea sormena kontzeptua dela, ez? Eta bizitza errealean aplikatzen ditugunean, hori izango zen, prozesu hori izango zen berrikuntza. Orduan, sormena da pixkat fantasia, ez? Pixkat kontzeptu hori, baina aplikatzen dugunean orduan gertatzen da berrikuntza, bale? Orduan, pixkat berrikuntza batzuk ikusten hasiko gara, hori, imaginazioa pixkat lantzeko, bale? Beraz, kirol eta osasunan adibidez berrikuntza klase eduki ditugu. Alde batetik bizikleta tolesgarriak dauzkagu, ez? Lehen hauek ez ziren existitzen. Eta zein da arazoa? Zergatik egin ditugu bizikleta tolesgarriak? Igual almazenatzeko ez edo garraiatzeko batzutan, oso objektu handiak dira, ez? Eta orduan, plegatzerik baldin badugu ja mugitzeko eta garraiatzeko askoz ere erresagoa izango da, ezta? Bestalde batetik, bizikleta elektrikoak edo motordun bizikletak, ez? Zergatik erabilitu hemen askotan esaten dizu, ez? Alperrak garelako, eta nik esatu dut, ez? Badaude, ez? Pertsona mota desberdin asko gaude munduan, eta batzuentzat, pixkat, pertsona nagusientzat edo behar berezek dituztenentzat laguntza moduko bada, ez? Eta azkenean, konponbide honekin motor txiki bat jartzearekin bizikleta egiten dugu irisgarri ere bai hainbat pertsonentzat, eta oso berrikuntza potentea izan da. Bestalde gizarte berrikuntza ere badago, ezta? Hau itsasoan plastiko jasotzen dituen robot makinatxo bada. Eta hemen adibidez, urrera maila hau normalean beste imaginario batekin ikusi dugu, ez? Emakume afrikarrak eta hemen ontzi batekin, ez? Eta ontzi horrek pisu handia dauka eta ur kantitate txiki bat jasotzen du. Zuek uste duzue produktu hau garestia dela? Ez du ematen, ez? Ziurren ikomodoagoa da, ezta? Bai, eta ur kantitate gehiago sartzen da, ezta? Bai, beraz, hemen ere bai berrikuntza bat izan dugu, ez? Gizarte berrikuntza honetan. Hemen adibide gehiago ustiko dizkizuet, ez dut luzatu nahi, baina etxean ere bai berrikuntzak izan ditugu, ez? Nik ez dakit zuetako norbaitek bizi izan duen lehen bideoklub horietako batera joan eta pelikula bat aukeratzen zenuen, eta pelikula hori zen asteburu guztirako, ez? Orain zoramena da aukeratzea bakarrik. Beraz berrikuntzak ez du, eta nik leku guztietan dago, baina ez dakit konturatu zareten dena arazoetatik azten dela, bale? Beraz, orain eskatuko dizuedan ariketa da, etxean, pentsatzea ze arazo detektatzen ditugun, bale? Ikastetxean, ze arazo detektatzen ditugu baita ere. Kalean? Zenbat gauza gertatzen dira kalean? Ze arazo topatu edo ikusten ditugu kalean? Eta baita gizartean, bale? Honekin egingo duguna da, dena berrikuntza guztiek arazoetatik hasten direnez, detektatu egingo dugu, pixka taldeka jarri, taldeka pentsatu, eta gero joango gara poliki-poliki fase desberdinetan ideia edo arazo horiek ideia eta proiektu bihurtzen, bale? Beraz, hasteko hementxe daukazu sormena eta berrikuntzaren arteko desberdintasunak, ezta? Eta lehenengo ariketatxoa dela arazoak detektatzen hastea. Beraz, begi horiek ondo ireki eta pentsatzera. Orain sortzaile izatea tokatzen zaigu.